Urkiolako Parke Naturalaren bihotzean gaude, Gorbeia bailara zoragarriaren onduan, eta prest dagoeneko, zuaitetik zuaitzera, saltoka ibiltzeko. Iepa! Euskal Herriko Abentura Parkerik handiena da zuena. Bai, hori da, estensioz Abentura Parkeak 3 hektarea inguru ditu eta 3 guneetan banatuta dago, 3 ataletan. Hau da, zuhaitzetako ekintzak eta tirolinak eta holako lehenengo atala eta atal horrek bi zati izango lituzke, umeen gune bat bi zirkuitoekin eta nagusiendako beste 4 zirkuito prestatuta ditugu. Arku tiroare bai. Arku tiroare badakagu. Ostias. Txarra. Eta eskalatzeko beste sistema berri holan nobedoso bat ekartzekotan gaude zuhaitzan eskalada praktikatzeko. Parke aurritasun fisikoa dituzten pertsonentzako egokitua duzue. Momentuz ez, baina asmo hori da eta horretan lanean ari gara. Horregatik da rampatxu hau da, igotzen da nametik. Hemendi pasatzen dire gero. Hori da, lotuta duz demora guztian nametik, edo joango dira. Araño igo eta gero 70 metroko tirolina badaukie. Norentzako da parke hau? Parkea berez da jende guztientzako, bai familia, lagun taldeak, despedidak, gauza guztientzako, umeentzako nola ez, baino falta zan beti kolektibo hori, elbarretu fisikoen dutenentzat eta horietan pentsetan lanean ari gara hau egokitu ahal izateko. Aste burutan eta aste tartez ere irekia duzue. Bai, egunero. Egunero, momentuz zelan ez, egunero. Eguraldiak errespetatzen gaitu bitartean. Ez gustu hartu duen nik ja honi, eh? Dagoenekoz profesionala naiz tirolinan. Iep! Zer moduz abiltzate? Ondo. Zer egin duzue? Ba, eskaileretatik igo, enborrak eta sarea da amaitzeko tirolinati bota. Ez du beldurrik ematen honek? Ez. Ez du gaztetxo, zazman urte dituzu batzuk. Zazpi. Zabain botako zara hor? Bai. Venga, animo, txapeldun, haupai! Nik bertigo pizar bat badut, bino iztinez gelditu, tartzanen liana, probatu gabe. Aspaldien nuela jongi pasatu, erreportaje bat grabatzen. Otxandiotik, Joseba Olagarai, Euskal Herria zuzenean.